Erreakzio kimikoa gaiarekin hasiko gara. Dagoeneko ezagunak dituzue materian eman daitezke aldaketa mota eta baita haien arteko desberdintasunak ere. Beraz, gure hurrengo helburua hauxe izango da. Erreakzio kimikoen ikerketa eta haien aplikazioa kasu praktikoetan. Baina zer da erreakzio kimiko bat? Erreakzio kimiko bat transformazio prozesu bat da, non sustantzia bat edo gehiago erreaktiboak deiturikoak propietate desberdineko sustantzia berrietan eraldatzen diren, produktuak izenekoak. Esan dezakegu, erreakzio kimiko bat unibertsoaren zati txiki batean gertaturiko transformazio bat dela, non masa kontserbatu egiten den. Masa materiaren propietate bat denez, eta materia atomoz osatuta dagoenez, honek zera esan nahi du. Erreakzio kimiko batean atomo kopurua kontserbatu behar dela, hau da, erreaktiboen atomo kopurua eta produktuena berdina izan behar dela. Hori dela eta, erreakzio kimiko batean, erreaktiboen atomoen berrantolaketa gertatuko da produktuak eratzeko. Aurrekoaz gain, kontuan izan behar dugu ere, erreakzio kimikoetan energia transferentzia gertatzen dela, eta irizpide honen arabera bi erreakzio mota aurki ditzakegu. Erreakzioak non energia zurgatzen den, adibidez, glukosaren formazioa fotosintesiaren bitartez, eta erreakzio hauek endotermikoak biltzen dira. Baina badaude ere erreakzioak non energia askatzen den, adibidez, metanoaren edo gas naturalaren errekuntza, karbono dioxido eta ura eratzeko, eta erreakzio hauek exotermikoak deitzen dira. Ikus dezagun orain, nola errepresentatzen diren erreakzio kimikoak. Horretarako ekuazio kimikoak ditugu, aldaketa kimikoen errepresentazio sinbolikoak. Adibide zehatz baten bidez, landuko ditugu ekuazio kimikoak. Adibide izango da uraren formazioa. Eta hemen daukagu errepresentatuta uraren formazioari dagokion ekuazio kimikoa bere errepresentazio molekularrarekin batera. Ekuazio kimiko batean erreaktiboak ezkerraldean idazten ditugu eta produktuak eskuin aldean gezi baten bidez bereiztuta. Geziak erreakzioaren norantza adierazten digu. Kasu partikular honetan, erreaktiboak, hidrogeno eta oxigeno, sustantzia molekularrak dira eta bakoitza bi atomoz osatuta dago. Produktuaren kasuan, ura, molekula bakoitza, hidrogeno bi atomoz eta oxigeno atomo batez osatuta dago. Lehen, zera esan dugu, erreakzio kimiko batean masa kontserbatu behar dela eta horretarako hasierako atomo kopurua eta amaierakoa berdina izan behar dela. Gure kasu partikular honetan, zer ikusten dugu? Hidrogeno atomo kopurua hasierakoa eta bukaerakoa berdina dela, baina oxigeno atomo kopurua ez, hasieran bi atomo oxigeno ditugu eta amaieran bakar bat. Atomo kopurua berdina izatea lortzeko, egin behar duguna zera izango da. Molekula kopurua aldatzea atomo kopurua berdina izan arte. Hori lortzeko, hor molekula bat gehituko dugu, eta horrela bai, oxigeno atomo kopurua hasieran eta bukaeran berdina izango da. Baina zer gertatu da aldaketatxo honekin? Orain, hidrogeno atomo kopurua ez da berdina izango hasieran eta bukaeran. Hasieran bi atomo ditugu eta bukaeran 4. Berriz ere, atomo kopurua berdina izateko, molekula kopurua aldatu beharko dugu eta hidrogeno molekula bat gehituta, orain bai, atomo kopurua berdina izango da. Ekuazio kimikoa doituta daukagu. Hau, eramango dugu ekuazio kimikora eta horrela geratuko zaigu ekuazio kimikoa doituta. Sustantziaen aurrean ditugun zenbakiak koefiziente estequiometrikoak dira eta molekula kopurua adierazten dute. Eta sustantziaren azpi indizeen bitartez adierazita ditugu atomo kopurua.
Beste adibide baten bidez, errepasatuko dugu ekuazio kimikoen doiketa. Zinkaren erreakzioa azido kloridikoarekin, zink kloruro eta ura eratzeko. Atomo kopurua berdina izateko hasieran eta bukaeran, bi molekula azido kloridriko beharko ditugu, modu honetan, erreakzioa doituta geratuko litzaiguke. Orain, erreakzio molekularraren bitartez adierazitakoa eramango dugu ekuazio kimikoa, eta horrela geratuko zaigu ekuazio kimikoa doituta.